Hirurogeita hamargarren hamarkada aztertzera goaz orain. Garai honetan, zapalkuntza eta borroka dira nagusi. Euskaldunok, 31 urte goaz errepresioa eta zapalkuntza jasate. Baina mende honetan, gure kulturak gora egingo du. Baita erregimenaren aurkako borrokak ere! Hauek diran, nire aitak erosi zizkidan sandalia berriak. Eta orain, oroitzapenak gogoratuz, portura joango naiz, sandaliekin jolastera. Aitatxo! Aitatxo! Guazen jolastea uretan sandalia berriakin! Bale, prostitea gaitu txikitingot! Bale, agurera! Hauek dira Zeizar Vitoriaren 100 metro novelaren pertsonaiak. Xavier Rosa protagonista eta Julen eta Paul poliz, guardia zibilak.